Kaixo eta ongietorriak gaurko saiora. Gaur bi gonbidatu izanen ditugu platoan. Lehenengoa Laba proiektuko kidea den Iker Tubia izanen da. Eta ondoren Miguel Indurain Fundazioko Mikel Navarro ere etorriko da gurera. Dena den, lehenago has gaitezen betiko edukiekin. Ikus ditzagun gaurko efemerideak. 1901 ekainaren 18an Anastasia Romanova, Errusiako dukesa handia jaio zen. Bestalde, gaurko egunez, baina 1952an Sir Paul McCartney, Britaniar musikaria eta The Beatles taldeko kidea jaio zen. Gainera, urte bat beranduago, 1953ko ekainaren 18an Rafael Akarra, abeslari eta telebista aurkezle boloniarra jaio zen. Eta azkenik, gaurkoa bezalako egun batez, baina duela 11 urte, 2010an, Jose Saramago, idazle portugaldarra eta literaturako Nobel saria 1988an hil zen Lanzaroten. Jarrai dezagun gaurko lerroburuekin. Nafarroak 42 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo, Txantre, Ermitagaina eta Burlatan erregistratu dira oraingoan kasu gehienak. Ekainaren bukaeran hasiko dira 39 eta 30 urte bitarteko txertaketarako deitzen. Aurten 6 hilabetetan 11 pertsona zendu dira Nafarroan trafiko istripuetan iaz urte osoan 18 izan ziren. Nafarroa ezagutu sareak naturgunetara bizitak egitea sustatzen du lurraldean errespetuzko jarrera iraunkorra izan da. Iruñeko udala eskolarako bidei buruzko proiektu pilotu batean ari da lanean xede harturik ikasleak segurtasunez eta autonomiaz joan eta etorri ahal izatea. Kaparrosoren Errota udal eskolak ikastaroak eta jarduerak eskaintzen ditu. Nafarroko Parlamentuko lurralde kohesiorako batzordeak Baztango Aritzakun eta Urritzate bizitatu zituen atzo, 600.000 euro inbertituko dituzte bi auzoetako pistak zola berritzen. Bira Nafarroan barna egitarabako 30 herritan sortzen ari diren 17 talderen emanaldiak eskainiko ditu. Bera kultur programaren lehen helmuga da uda honetan. Larun batean, Toten aretoan agoan Gehiburutiken kontzertua arratsaldeko 7:00 aintzinera. Asteontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Gaur, geltokin komunetik ikuskizuna eskainiko dute bi saiotan. Lehenengoa arratsaldeko 7:30 izanen da eta bigarrena 9:00. Sarrerek 10 euroko prezioa dute edari bat barne dutelarik. Gainera, gaur ere 8:00 eta Zizurko kulturetxean Alazne Etxeberria, Jose Cruz Gurrutxaga eta Mikel Bermejok bakarrizketak eskainiko dituzte. Gaur eta bihar, bestalde, arratsaldeko 7:00 Atarrabiako kulturetxean Matilda antzerki musikala izanen da 12 euroko sarrerarekin. Bihar goizean aldiz, 12:30 Zentral Aretoan Delio eta Azken Sustraiaken kontzertuak egonen dira. Biharko arratsaldeko 6:00 Ziztada eta Erlantz Fit taldeen kontzertuez gozatzeko aukera izanen da Katakraken. Horretaz gain, bihar ere Jakerrak antzerki obra eskainiko dute Nafarroako Antzerki Eskolan arratsaldeko 7:00. Eta azkenik, biharko 7:00 hasita ere, Agoan eta Burutik taldeen kontzertuak egonen dira Totem aretoan. Gaurko komunikabideen azalak aztertzen jarraituko dugu. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularra, Nafarroak jada Europar Batasuneko laguntzak exekutatzen dituela da, 154 milioi gehiagoren esperoan. Argazkian aldiz, ekaitzen denbora irudikatzen du. Horretaz gain, Nafarroan sexuka banatzen duten bi ikastetxeek klase mistoak izanen dituztela jakinarazten du. Baita alkola eta drogak zirkulazio istripu hilgarrien erdietan presente dagoela ere. Bestalde, Nafarroan COVID-agatiko 28 ingresatu izan direla aipatzen du, zifrarik baxuena 11 hilabetetan. Honekin lotuta, Nafarroak 2020an 1624 biztanle galdu dituela nabarmentzen du, 19,7 heriotza gehiago erregistratuz. Amaitzeko, Robinsonen omenez osasunak Anfielden jokatuko duela azpimarratzen du azalonek. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Istripu igoeren ondoren, alkoholaren eta drogen kontrol masiboak Nafarroara itzultzen direla dio titularrak.
Argazkian atzoko ekaitzak nabarmentzen ditu. Gaia aldatuz, COEko lehendakariaren indultuei babesa emateagatik sortutako polemika aipatzen du. Bestetik, Mirabai Eselredin eta Irabia Izagak ikasgela mistoak izango dituztela jakinarazten du. Eta azkenik, Osasunak eta Liverpoolek Robinsoni omenaldia prestatu diotela azpimarratzen du. Gararen azala aztertzera pasako gara. EAJak eta PSEek ustelkeriaren aurkako bulegoa sortzea baztertu dutela dio titularrak. Argazkiaren bidez, ertzaintzak berriro ere Tubacexeko greban dauden langileen aurka egin duela jakinarazten du. Horretaz gain, Repsoli Opengela Fundazioaren agintea zergatik uzten zaion ez duela inork azaltzen nabarmentzen du azalean. Bestalde, Hego Euskal Herriko ospitaleetan COVID-19agatik 150 gaixotik behera daudela aipatzen du. Eta amaitzeko, materiala aukeratzeko liturgiak pilotako finalari normaltasun pixka bat ematen diola azpimarratzen du. Berriarekin jarraituko dugu. Albiste nagusiak euskararen aldeko ekintza zuzena nabarmentzen du, azterketak euskaraz egiteko eskubidea aldarrikatzeko. Gaia aldatuz, Mercedesek eta Volkswagenek Gasteizen eta Iruñean ekoizpena etengo dutela jakinarazten du. Horretaz gain, Euskadiko Orkestrak 2021-22ko denboraldia irailean Brahmsekin hasiko duela iragartzen du. Eta azkenik, Iranen favorito bozetan izan den joera aldaketa aipatzen du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, Amore Eman eta Mirabai Eselredin eta Irabia Izaga zentroek ikasgela mistoak ezarriko dituztela da. Bestalde, poliziak garabi batera igo den pertsona bat jeisten saiatzen gaua eman duela jakinarazten du. Eta azkenik, bihar Iruñerriko Delio, Agoan eta Burutik taldeak zuzenean ariko direla nabarmentzen du. Joan gaitezen orain gaurko eta asteburuko eguraldien iragarpenak ikustera. Gaur, tenperaturak gora egingo du, baina ezegonkortasunarekin jarraituko dugu. Goizean giroa lasaia izango da. Hodei baxu eta lainogune batzuekin hasiko dugu eguna, baina goizak aurrera egin ahala ostarteak nagusitu joango dira. Arratsaldean ezegonkortzera egingo du. Zaparradak botako ditu eta trumoi ekaitzak joko du. Zaparradak zenbait lekutan handiak izan daitezke eta txingorra ere bota dezake. Eki osagaiko haizea ibiliko da eguerditik aurrera. Temperatura igo egingo da. Beroenak kostaldean 22-24 gradu ingurura iritsiko dira, eta 25 eta 30 gradu artekoak izango dira gainerako lekuetan. Bihar, larunbatean, eguraldiak ezegonkor jarraituko du. Hodei ugari izango dugu, batez ere goizaldean eta arratsaldean, eta zaparrada trumoitsuak botako ditu. Goiza lasaiagoa izango da, zeruan urdinguneak ere izango dira. Haizeak hegoaldetik joko du, eta arratsaldean iparraldera egingo du. Temperaturan ez da aldaketa handirik izango aurreko egunekoarekin alderatuta. Eta bukatzeko, igandean, eguraldia ez da aurreko egunetakoa bezain ezegonkorra izango. Tarteka, hodeiguneak agertuko badira ere, giroa nahiko argia izango da. Orokorrean, ateri eutsiko dio leku gehienetan. Hala ere, ez dugu baztertzen tarteka zaparradaren bat edo beste botatzea. Hego osagaiko haizea ibiliko da. Arratsaldean, kostaldean, iparraldekoa sartuko du. Temperatura maksimoek apur bat egingo dute gora ipar partean. Orain Iker Tubiago dugu gurekin platoan, bera Laba proiektuko kidea da. Kaixo, Iker. Kaixo. Zer moduz? Ongi, hementxe. Esan dugun bezala ez, Laba proiektuko kidea zarazu, eta ezagutzen ez dutenentzat, ez, edo inoiz entzun ez dutenentzat, zer da Laba proiektua? Laba sare bat da, ez, Iruñean edo Iruñerrian bizigaren zenbait euskaldunek sortzen dugun sarea, asmoa duena sare hori ez, zabaltzeko, eta momentu honetan helbururik gertuena, ez, Gazteluko plazan lokal bat irekitzea da,
eta hori nahiko genuke euskal kulturarentzat eta euskaldunentzat topagune bat bihurtzea. Eta aipatu duzu sare bat dela, orduan zuen artean lehenagotik elkar ezagutzen zenuten eta erabakitzen duten agian toki bat behar zenutela, nola izan da pixkat prozesua? Bueno, toki bat izateko aukeraren bueltan bildu ginen. Aukera hori sortu zen eta hor jende diferentea bildu gara. Jende askok ez genuen elkar ezagutzen lehenagotik, beste batzuk bai, azkenean asko euskalgintzaren inguruan mugitu izan du gara, baina gero bada bestelako jendea ere, eta orduan horre hasi ginen prozesu bat, pixka bat ikusteko zer genuen, zer behar ikusten genituen Iruñerako, eta hor bilerak eta ahal izan dugun bezala, pandemia bete-betean hasi ginelako honekin, eta hortik sortu da, poliki-poliki guztien artean eta ideiak partekatuz eta hortik sortu da momentu honetan plazaratu dugun proiektu hori. Oraindik ez dagoena erabate zehazturik eta oraindik ere jarraitzen duena, pentsatzeko edo hausnartzeko prozesu horretan. Orduan, abia puntua pixkat noiz izan zen edo zer izan zen? Duela urte bete baino gehiago hasi zen kontua, eta horixe aukera bat zegoen Gazteluko plazan zerbait egiteko, euskalgintzari lotua edo euskarari lotua, eta hor hasi zen mugitzen, ara eta ona deika sarea pixka bat gure inguruan zabaltzen, algenuen tokietara ailegatuz, eta hortxe hasi zen guztia. Gero joan da jendea batzen bidean, eta momentu honetan jende desente dago, haude bi geruza bezala, agian lan aktiboagoa egiten dugun personak, eta gero badago beste sare bat, ezinbestekoa ere babes sare moduko bat, informazioa jasotzen duen jendearena, ideiak ere ematen dituztenak, eta hori ere importantea da, babes sare hori, bai. Eta orduan, zein izango litzateke ideia? Zer da egin nahi duzuena Gazteluen Parantzako lokal honetan edo toki honetan? Alde batetik nahiko genuke bilgune bat izatea euskaldunentzat, eta beraz hor ideietako bat da kafetegi moduko bat izatea, edo behintzat ara joan eta lasai egoteko toki bat izatea. Bestetik nahiko genuke euskal kulturarentzako erreferentziazko toki bat izatea, eta horregatik ere aipatzen dugu Oholtza, nahiko genuke eskaintza kultural jarraitu bat eta kalitatezkoa eskaini. Gero baita ere, erakusleio garela esaten dugu, eta horre saltoki bat izatea pentsatua dugu, euskal kulturak sortzen dituen produktuak saltzeko eta erakusteko ere bai, Gazteluko plazan egonen denez gainera, hor, aprobetxatu behar dugu, erakusleio hori edo, hiriaren erdian egote hori. Eta gero, bestetik ere, nahiko genuke hortik proiektu berriak sortzea, laborategi moduan ere funtzionatzea, ez bakarrik erakusteko, ez bakarrik erakusleio izatea, baizik eta sorgune ere bai, eta motore proiektu kultural berriak sortzeko. Denaen, orain momentu honetan ez dago tokirik hau ahalbidetzen duena gauza hauek egin ahal izatea? Momentu honetan badaude toki batzuk, adibidez eskaintza kulturala, euskal eskaintza kulturala badago Iruñean. Ikusten duguna ere ez dagoela toki erreferentziazko bat, Iruñeko udalak sortzen ditu bere egitasmoak, beste batzuek ere bai, batzutan karrikirik egiten ditu egitasmo batzuk, Zaldiko Maldikok ere bai, Katakraken egiten dira, zenbait tokitan egiten dira, baina iduritzen zitzaigun falta zela
horrelako programazio jarraitu bat toki batean. Eta hori bai nahiko genuke laban horrelako zerbait izatea. Denain horrek ez duke kenduko agian gero beste toki horietan egin ahal izatea bestelako gauzak? Ez dut uste ez, pentsatzen dut laba ez datorrela inori tokia kentzera, baizik eta gehitzera ez, eta zentzu horretan landu beharko ditugu harremanak, orain arte lan egin duten guztiekin eta hemendik aurrera egin duten guztiekin, baina ez dut uste labak kenduko dionik tokia inori ez. Eta badago beharra ez, orduan laba bezalako proiektu bat? Guk hori ikusi dugu, hor egia esan jende gazte asko bildu da. Uste dut, belaunaldi berri bat bildu dela labaren inguruan, badaude ere, euskalgintzan denbora luze daramaten personak, importantea delako ere transmisio hori ematea eta ez agertzea ez, holako proiektu bat, inolako konexiori gabe, orain arte Iruñan egin den lan guztiarekin, horrek ez duke zentzu handirik. Baina, bai uste dut nabarmentzekoa dela hori ez, jende gazte asko dago eta badirudik kezka hori nahiko gehienek bagenuela ez, ikusten genuela zerbait faltan edo behintzat euskara ardatz duen toki baten faltan. Badaude beste toki batzuk, baina toki horiek ez dute euskara ez da oinarrizko zerbait, euskara ez da eguneroko zerbait, euskara da batzuetan agertzen den zerbait, ez? Eta hori bai ikusten genuen garrantzitsua. Gainera beste puntu importante bat da, ez? Justo Iruña erdira eraman nahi duzuela, tokia ere garrantzitsua da. Bai, hori ere zen beste kezketako bat, ez? Iduritzen zaigu euskaldunak ibili garela nahiko zokoan, beti gauzak egiten, baina nahiko ikusezin gurekin batera bizi diren beste iruindar batzuentzat, ez? Eta kezka horretatik ikusi genuen aukera honekin genuela bide bat Iruña erdian agertzeko, agian euskaldunentzako hain erreferentziazko ez den toki batean, euskaldunak ez ere han agertzeko, esateko hemen gaudela, erakusteko nortzu garen, eta hori ere ikusten genuen importantea, ez? Pixka bat, baita ere lubakien logika horretatik aparte, ez genuke nahi gure proiektua izatea euskara aldarrikatzeko toki bat, gehiago da euskaraz egiteko toki bat, ez? Pentsatu gabe inkluso, ez? Zerbait inkonstientea izatea ara joan eta euskaraz aritzea, eta hori, nik uste kezka horietatik atera dela, ez? Proiektu hau. Orduan agian Iruñean uste baina euskaldun eta euskaltzale gehiago daude? Iruñean euskaldun asko gara, ez? Nik uste dut hala dela, eta proiektu honek bai uste dut baduela ambizioa orain arte euskalgintza ailegatu ez den sektore horietara ere ailegatzeko. Eta hor aipatzen nuen hori, ez? Euskara aldarrikatzea baino, euskara normalizatzea litzateke kontua, jende asko prest dagoelako militatzeko, eta hori importantea da, eta beharrezkoa da, baina egon daiteke sektore bat, kezka hori ez duena, baina euskalduna dena, eta sare honetan sartu daitekeena. Horrekin ez, aurkitzen bada, agian berak ere naturalki aterako zaio euskaraz aritzea. Hori da. Hortan espazio hortan behintzat. Bai. Eta uste dut ere, belaunaldi berri batek sortutako proiektua izan da, hor aukerak egon daitezkeela, jende gazte batengana ailegatzeko, agian ez duena hainbesteko atxikimendurik, orain arte egon diren beste proiektu batzuekin, ez? Eta bada beste modu bat jende hori euskarara ekartzeko. Denaen ez, erronka hau burutu ahal izateko, oraintxe momentu hauetan ez, diruaren beharrean zabiltzate. Bai, hori da, proiektua erabat zehaztu aurretik,
behar genuen, ez, babes ekonomikoa ere bai, baliabide ekonomikoak ezinbestekoak direlako, eta orduan horrela atera gara plazara, ez, dirua eskatzera, diru bilketa kanpaina abiatu dugu, itxulapikoa.eus webgune hortan, eta, oraingoz konten, ez daramagu egun asko ere, eta, gutxieneko kopurura ailegatu berri gara, 10.000 euroko langa hori pasa dugu. Oraindik falta da, erronka handia da, ez, 30.000 euro bildu nahiko genituzke, lokalean egin behar diren lanak ordaintzeko batez ere, eta proiektua martxan jarri ahal izateko, baina oraindik baditugu egun batzuk, eta ikusita nola doan martxa, espero dugu, beteko da, itxaropentsu. Hori da, ez, jendeak ekarpena eginen duela, eta argi ikusi dugu, badagoela sektore bat, ikusten zuela, ez, horrelako proiektu baten beharra, ze uste dugu izan duela, ez, oihartzuna, labaren kontu honek, eta jendea hasi da sosai hartzen, eta hori ere zerbaitengatik izanen da. Bai, eta noiz arte dago epe hau, noiz arte duzue ez jarrita epe muga? Bai, uztailaren 14an bukatuko dugu diru bilketarekin, egoera normal batean, San Ferminetako azken eguna litzateken horretan, eta beraz, oraindik geratzen zaizkigu egun batzuk, sareak astintzeko ere bai, ez, ateak jotzeko eta erronka hori ere lortzeko. Eta gero noiz dago asmoa, ez, proiektuarekin hasteko, burutzen hasteko? Egia esan ez dugu data finkorik, lehenbiziko helburua da baliabideak izatea lokala txukuntzeko eta prestatzeko. Orduan ez dugu hola data zehatzik nahiko genuke helduen ikasturtearekin batera ireki, baina oraingoz data zehatzik ez dugu esanen, azkenean gauza hauek badakizu, ez? Batzutan luzatzen dira edo orduan zur jokatu behar dugu, eta baina gure asmoa da helduen ikasturtean labaia irekita egotea, noski. Eta bestetik, laba izena zerbaitengatik da? Bai, laba izenarekin bueltaka ibili ginen, zenbait izen izan genituen mai gainean, eta irizpide batzuk markatu genituen oso argi, alde batetik zeuden ideia batzuk, ez, guk zer transmititu nahi genuen, eta hor aipatu dudana zokotik ateratze hori, erdigunetik, ez, hiri guztira zabaltzeko ideia hori argi esan genuen, eta iduritu zitzaigun, ez, labak pixka bat hori islatzen zuela, ez, barnetik, lur barnetik ateratzen da, eta gero barreiatuz doa, eta gainera hor geratzen da, ez, ez da bakarrik pasatzen, han geratzen da, eta hor egonkortzen da. Nahi genuen ere, izen motz bat, pentsatu genuen ere, ez, deklinatzeko erreza izan bertzuela, hor gauza praktiko batzuk ere bazeuden, erreza ere euskalduna ez den jendearentzat, gainera kasu honetan ez genuen bilatu euskaraz bakarrik ulertuko zen hitz bat, edo euskararekin lotuko zen hitz bat, eta laba, ez, beste inguruan ditugun hizkuntzetan antzeko edo berdin esaten da, baina euskaraz da. Orduan pixka bat ideia hori, ez, naturaltasun hori transmititzeko, hau euskaraz da, baina ez da euskarari buruz, ez? Eta horri iduritzen zitzaigun importantea izena ez lotzea beti, ez, euskarari lotzen zaizkion kontzeptuekin, eta saiatu gara pixka bat hortik ere aldentzen, eta baita ere orain arte euskalgintzak erabili dituen izen horietatik ere pixka bat aldentzen, nahiz eta, esan da bezala, euskalgintzak orain arte egin duen bide hori aintzat hartzen duen labak, hor egon den jende asko labaren barnean dago, eta noski ez ikusten dugu kontinuum bat bezala, baina nahi genuela beste irudi bat, irudi diferente bat eman, eta uste dut ere ez bai logotipoan, bai
karteletan, itxuran, lortu dugula, pixka bat orain arte zegoen horrekin apurtzea. Desberdintzea, zerbait berria dator. Hori da, hori zen, jendeak ez dezala ikusi betikoa, baizik eta beste gauza bat. Orduan orain aipatu duzen bezala, itxulapikoa.eusen bidez laguntza ekonomikoak jasotzen zabiltzate, eta saretzen jarraitzen duzu, agian norbaitek interesa balu ez proiektuan zuekin harremanetan jarri eta egin dezake. Bai, alde batetik bisita gidatuak eskaintzen ari gara, poliki-poliki, eta hor zabaltzen dugu, deialdia sare sozialen bidez, edo gure komunikabideen bidez, eta hor izena emateko aukera dago, eta hori bada bide bat, gero ez bakarrik laba proiektua ezagutzeko, baizik eta gero hor sartzeko ere, nahi duenarentzat, webgunean ere aukera dago, laba.eus webgunean bago aukera datuak sartu eta informazioa jasotzeko, eta bide horietatik erreza da guregana ailegatzea, eta bai, noski irekia da, proiektu ireki bat da, eta orduan nahi duen guztiak badu aukera etortzeko, eta oraindik ere sartu daiteke, proiektua martxan dago, baina ez dago bukatuta ere, orduan, eta ez da inoiz bukatuko, beti jarraituko du martxan, eraldatzen, eta beraz, edozein unetan nahi duena sar daiteke. Eta proposamenak egin, ideiak bota, eta... Hori da, bai. Azkenean hori da, sarearen zentzua hori da. Ez da erakunde bat atzean dagoena, hau egiten, hor jende badago, eta jende gehiago izan daiteke noski. Orduan herritarren arteko kontu bat da, ez dago inor, lehendakari, ezakit agintzen... Hori da, bai, egia da, momentu honetan... Antolatzaileak gure antolakuntzarako beharrezkoa izan dugula elkarte bezala izen ematea, baina ez dago inolako jerarkiarik, eta beraz funtzionatzen dugu lantaldeetan, bakoitzak alor bat jorratzen du, eta gero egiten ditugu hilabetean behin edo halako plenarioak denak biltzeko, eta erabaki handienak guztien artean hartzeko. Primeran, ez dakit agian zerbait faltatu izan zaigun, aipatzeko, besterik gabe, ze mezurekin bukatuko zenukeen? Mezua argia, edozeinek baduela tokia laban, momentu honetan ekarpen ekonomikoa egin dezakeenak egin dezala noski, eta ekarpen ekonomiko hori egiteko aukerarik ez duenak bestelako ekarpen bat egiteko aukera baldin badu ere bai, noski hori ere importantea da, eta beraz hor daude gure sareak, gure komunikabideak, eta espero dugu helduen ikasturtean martxan lehenbailen jarri ahal izatea, eta orain aipatzen ari garen ideia guzti hauek eta amets guzti hauek benetan formartzen duten, eta etorkizuna handia duen olako proiektu batek. Mila esker. Mila esker zuei. Zorte hon, espero dugu primeran joatea guztia. Mila esker. Aditzen duzu, sumatu duzu dardara hori? Badator. Energia eratu dugu urteetan, eta lurpean borborka dago magma hori. Hemen sortu ginen, hemen gara, baina askok ez gaituzte ikusten. Ez dugu lurrazpian gelditu nahi, ez dugu ezkutuko izan nahi. Urtez urte, mendez mende, irradiazio gune bihurtu gara. Eta bada garaia, agertu nahi dugu, kanpora atera, karriketan zabaldu, dena hartu, dena amestu, dena sortu, dena eman, dena esan. Bazterra utzi nahi dugu, erdigunean zabaldu, erdigunetik barreiatu. Euskaratik eta euskaraz. Euskaraz ari gara, euskaraz baikara. Zuei ari gatzaizkizue. Zuei, guri, ari, adi. Elkargune gara, erakusleio gara, oholtza gara, kafetegia gara, laborategia gara, kultura gara, energia gara, gu gara, eta zurekin ere, bagara. Beroa bildu dugu, zu txikian aritu gara, eta dagoeneko indarra bildu dugu. Magma borborka ari da, eztanda egiteko unea da. Sartu gure salara, laba gara.
udalerrietako albisteekin jarraituko dugu. Atarrabian, Nafarroako Antzerki Musikalaren Akademiaren ikasturte bukaerako ikuskizunak taularatuko dituzte egunotan. Lehenengo ikuskizuna gaur izanen da, arratsaldeko 7etan kulturetxeko antzokian 12 euroko sarrerarekin. Gaur eta bihar Matilda ikuskizuna izanen da. Ekainaren 20ean, 4:00 Ani obraren txanda izanen da. Ondoren, ekainaren 20 eta 27ean La tiendita de los horrores eta ekainaren 25 eta 26ean Gris obrarena. Zizur nagusira pasako gara. Aurten ere, Zizur Nagusiko Udalak Etxepare saria antolatu du, Euskara Sailaren bidez Nafarroako beste 21 toki entitaterekin batera. Aurten, Zizur Nagusiko Udalak eman dio saria Amaia Egidazu Dorotea albumaren egileari. Osotara, 30 lan aurkeztu dira. Epaimaia Leire Salaberria ilustratzaileak, Idoia Sobrino liburuztainak eta Patxi Zubizarreta idazleek osatu dute. Eta Dorotea lana aukeratu dute 5.000 euroko saria jasotzeko, egile eskubideen aurrerapen gisa. Lana Pamiela argitaletxe Nafarrak argitaratuko du Euskaraz 2021ko udazkenean. Eta bestetik, gimnasioaren ordutegi berriak ezarri dituztela jakinarazi dute. Udan zehar aldatuz joango dira eta informazioa eta ordutegiak udalaren webgunean kontsulta daitezke. Iruñearekin amaituko dugu. Kaparrosoren Errota Piraguismoko udaleskolak hilabete honetan jarriko ditu abian ikastaro eta proposamen guztiak. Besteak beste, haur eta helduei zuzendutako hastapeneko eskolak, taldeka egiteko jarduerak eta stand-up paddleboard saioak. Hori ez gain, hilabete honetako azken astetik udako hiri kanpaldiak eskainiko dira, aste batekoak eta 8 eta 14 urte bitarteko aurrei zuzenduak, eta ez da beharrezkoa ur kirolak praktikatu izana. Iruñean, barnealdeko hiri batean ur kirolak aire librean praktikatzeko aukera dago Arga ibaiaren ibilbideari esker. Horren inguruan egituratzen baitira Kaparrosoren Errota udal eskolaren proposamenak. Ur kirolak ezagutu edo jarduera fisiko eginez ongi pasatu nahi duen orok eskura ditu eskaintzen diren kaiak ikastaroak, hastapen mailakoak naiz azkarrak. Eta gai aldatuz, Iruñeko udalak hirian mugikortasun jasangarria sustatzera bideratutako ekintzen barruan, ekainean Amaiur ikastolarekin elkarlanean aritu da eskolarako bide seguruak abian jartzeko esperientzia pilotu bat egiteko. Ekimenak arriskurik gabeko eskolarako ibilbideen diseinua eta erabilera sustatzen ditu. Goizero, ikasleek taldeka antolatuta, ikastetxera oinez iritsi ahal izateko erabilgarriak. Horrela, haien autonomia eta aztura osasungarriak sustatzen dira, eta aldi berean ibilgailu motordun partikularretan egindako joan etorriak eta horiek eragiten dituzten arriskuak murrizten dira, batez ere ikastetxetako sarrera eta irteeran. Amaiur ikastolarekin egin den elkarlana abia puntu bat da, eta hura aintzat hartuta Iruñeko udalak eskolarako bideak sustatu eta indartu nahi ditu hiriko ikastetxe guztietan. Ildo horretan, pilotua abiatu duen ikastetxeko gurasoen elkartearen eta zuzendaritza taldearen inplikazioa eta lana funtsesko jotzen da gainontzeko ikastetxeei erakusteko ekimenak berak eta hura hainbat tokitan ezartzeko aukerak dituzten abantaiak. Udaleko mugikortasuneko alorreko arduradunek ikastetxeekin topaketak programatuko dituzte ideia horiek helarazteko ikasturtearen hasieran, 2021ko Europako mugikortasun astearen karietara, zeinaren lema zure osasunagatik mundu jasangarrian mugitu baita. Horretaz gain, Nafarroako Parlamentuan egon gara Euskararen dekretuari buruz galdezka. Egia esan, dekretuaren zirriborrorik ez dugu ezagutzen, komunikabideen bidez jasotakoa soilik eta gobernuko kideek egin dituzten adierazpenen baitan. Beraz, entzun duguna eta momentuz dakiguna benetan kezkagarria iruditzen zaigu, atzera pausua delako pasaden legegintzaldian egindako urratsekin alderatuta, bai merituen
izendapenean, eremu ez euskaldunean, zein eremu mistoan planteatzen ari diren mugak ez dira zilegi. Nafar jendartearen parte handi batentzat iraingarria da alderdi sozialista, kasu honetan entzutea errealitate soziolinguistikoak euskara meritutzat sartzera bultzatzen dituela, eta aldiz alemana edo frantsesa edo ingelesa bai. Honek gure ustez erantzuten dio ikuspegi erabat alderdikoiari, erabaki politiko bat da, eta guk ere oso garbi esan nahi dugu, ez dugula inondik inora onartuko, arlo honetan atzerapausurik ematea, eta bai alderdi politiko moduan eta bai herritar moduan parez pare izango gaituela gobernuak. Bueno, dekretu hori bintzat ezagutu den bezala, ezagutu den zirriborroa, ez nahikoa da, guztiz ez nahikoa. Oso motz gelditzen da, eta publikoan esan dugun, salatu dugun bezala, gure ustez batez ere, eremu ez euskaldunean ez duelako planteatzen euskara meritu gisa baloratzea, beste hizkuntza batzuk, atzerriko hizkuntzak hain zuzen ere, baloratzen dituen bitartean. Eta hau guri lotsagarria iruditzen zaigu, oso mingarria da guretzat, gure gobernuak honekin aurrera jarraitzea, baina egia da, honekin tema honetan harresi bat topatu dugu PSN-en, hilabete daramazkigu gora eta bera gai honekin PSN-erekin, publikoki, modu pribatuan, eta harresi handi bat topatu dugu, bai gobernuan, bai alderdien artean, bai parlamentuan ere, eta parlamentuan kontuan hartu behar dugu ere, harresia sendotzen dela Navarra Sumaren babesa daukanean. Eta ez zen hala izan beharko. Kontuan hartu behar dugu 2019ko sententziak eta ondoren Nafarroako kontseiluak eta baita arartekoak ere argi utzi dutela euskera baloratu daitekela modu legal batean, inolako arazorik gabe, Nafarroa osoan, baita eremu ez euskaldunean ere da borondate politikoa, oso kritikoa gara PSN-erekin gai honetan, argi daukagulako interes elektoralistak direla eta alderdikeriak direla posizio honetan mantentzen egiten dutenak. Meritutzat sartzeak baditu bi plano, ezta? Batetik simbolikoa, alegia herriberan alemana baloratu ahal izatea eta dekretu horrek benetan debekatu egiten baldin badu euskara baloratzea, ari gara berriro ere herriberako euskaldunak, Nafarroko euskaldunak oro har, baina herriberakoak bereziki bigarren eta hirugarren mailako herritartzat hartzen. Euskara arazo dela, euskara diskriminatorioa dela, euskara inposatu nahi izan dela, mezu hori Nafar gobernuak ematea oso larria iruditzen zaigu. Eta gero, plano praktikoa dago. Plano praktikoan, herriberako euskaldunek ezin baldin badute ezagutza handiagoa daukatela agertarazi lanpostu bat eskuratzeko, horrek ere, suposatzen du euskaldunak berriro ere diskriminatuta egongo garela. Eta beraz, ez dauka, ez hanka, ez buru. Bai, ondorioen aldetik, nik bi ondorio banatuko nituzke, harreman handia daukatenak haien artean, ez? Alde batetik, simbolikoa oso garrantzitsua da. Ezin dugu esan, Nafarroako zati bateko euskaldunek besteek, baino eskubide gutxiago dituztela, eta mezu hori ari da bidaltzen dekretu honen bitartez, oso kritikoa gara honekin. Eta gero, beste aldetik, dago ondorio praktikoa, egia da lanpostuen, administrazio publikoaren aldetik, lanpostuen 3%, 4% besterik ez zaie eragiten, alde horretatik pentsa daiteke ez dela oso handia, baina guri oso garrantzitsua iruditzen zaigu, ze garrantzitsua da bidaltzen duzun mezua, eta bidaltzen ari zaren mezua dekretu honen bitartez da euskara jakitea ez dela ingarrantzitsua, balio gutxiko kontua dela, are gehiago kontuan hartzen baldin badugu, tuterara joateko edo tuteran bertan oposizio batzuk egiteko, Alemaniera adibidez baloratu ahal izanen dela, eta ez euskera. Euskaren etorkizuna nagusiki Nafarroko herritarren esku izanen da. Hizkuntza politika eraginkorrak behar dira, herri gogoa behar dira, baliabide material nahikoak behar dira hizkuntza politika eraginkor bat egiteko. Momentu honetan, Nafar gobernuaren aldetik
eta alderdi nagusiaren aldetik bereziki ikusten ari gara izugarrizko borondate falta hizkuntza politika eraginkorroiek egiteko, baina nafar jendarteak badauka herri gogoa urte luzez demostratu den moduan euskaraz bizi nahi du jendartearen parte handi batek eta etorkizuna nagusiki bai politikak bultzatzeko, bai gobernua presionatzeko eta bai euskara bizirik mantentzeko nik ziurtzat daukat euskarak etorkizuna daukala eta herritarrok daukagula giltza. Bueno, Nafarroan euskarak edukiko du herritarrok nahi dugun etorkizuna. Gure aldetik espero dugu etorkizun oparo izatea eta gure esku dago ez bakarrik herritarron esku, egia da instituzioek lagundu behar dutela, eta oraintxe bertan ikusi dugun bezala, beti ez gara laguntzen ari behar den bezala, baina nik uste dut instituzioen laguntzaz eta ematen ari dena, kontuan hartu behar dugu, euskara bidearen bitartez adibidez, bai komunikabidei, bai euskaltegei, bai elkarte ezberdinei, ematen zaieizkien diru laguntzak desente mantendu lehen eta alditu direla, azken urte hauetan, eta laguntza horiekin eta batez ere herritarren bultzadarekin guk espero dugu Nafarroa osoan, ez dugu sinisten zonifikazioan, Nafarroa osoan eskubidea bete ahal izatea, euskaraz bizi ahal izateko. Aste honetan genero indarkeriaz hitz egitea beste erremediorik ez daukagu berriro ere. Gure inguruan Euskal Herriari begiratzen baldin badiogu, Senperen hilketa matxista bat izan zen pasaden egunean eta inguru zabalagoari begiratuta ere, Espainiar Estatuan, oso jasaingaitza bilakatu den egoerak baditugu azken aste egunotan, umeak tarteko gainera, umeak erabili eta umeak hil egitea, horrela ingarbi esan behar da, emakumei ere min emateko eta indarkeria matxistaren beste aurpegi moduan, Tenerifen ikusi dugun moduan. Beraz, gai honek eskatzen du agenda politikoan etengabeko lana izatea, Nafar gobernuari dagokionez, badaukagu lege bat indarkeriaren kontra jotzeko, baliabideak behar dira arlo guztietan eta departamentu guztietan benetako lan eraginkorra egiteko. Eta jendartean, kontzientzia hori, jada, azken urteotan areagotu dena, oraindik ere are gehiago indartzeko. Jasangaitza da, nahikoa da, emakumeok ez ezik, gizonok ere inplikatu egin behar dute borroka honetan, benetako berdintasunik ez dugulako izango emakumeak erasotu eta emakumeak hil egiten diren bitartean. Duela urte bat, Espainiako gobernuak onartu zuen lege proiektu bat, bermatzen zuena errenta minimo bat herritar guztiontzat. Lege proiektu horretan, esaten zen argi eta garbi, foru komunitateok ahal izango genuela eskuratu eskuduntza hori oso epe motzean, 3-4 hilabetez hitz egiten zen. Urte bat pasatu da, eta oraindik ez da gauzatu transferentzia hori. Eta, ostegun honetako osoko bilkuran, Nafarroako gobernuari galdetuko diogu ea ze pauso eman duen hau gauzatzeko. Oso gai garrantzitsua iruditzen zaigu guri, Nafarroan errenta bermatua daukagu, baina gure eskubidea da errenta hori osatzea Espainiak onartutako errenta horrekin, guia ari gara ordaintzen, dagokigun moduan ari gara ordaintzen errenta hori ezarri ahal izan dadin Espainia osoan, eta uste dugu transferentzia hori jaso behar dugula ahalik eta lasterren. Eta honekin lotu nahi nuke, orokorrean eskuduntzen kontua, ikusten ari gara atzerapen bat bestearen ondoren etortzen ari dela gai honetan, eta kezkatuta gaude. Egia da duela gutxi osasunarena kartzeletan jaso dugula, bazen garaia, baina egia da aldi berean ari direla atzeratzen beste eskuduntza garrantzitsu batzuk. Hor dago trafikoarena, etengabeko atzerapenekin, hor dago diru sarreren minimoarena, eta hainbat daude. Horregatik, pentsatzen dugu garrantzitsua dela gai hau ahalik eta lasterren mugitzea, eta horregatik gobernuari galdetuko diogu ostegun honetan kontu honengatik.
Fundazioko Mikel Navarro dugu platoan. Kaixo, Mikel. Kaixo, egunon. Zer moduz? Oso ongi, egun hauetan, lanpetuta, baina pozik, harremanetan gaudelako kirolariekin, haien beharrak entzuten, bekak atera ditugulako, eta momentu polita da. Benahen, momentu honetan ez, atera dituzuen bekak dira emaitzen gatiko bekak. Eta gero Horixe. badituzu ere beste beka mota batzuk. Bai, hauek dira emaitzaren edo emaitzen araberako bekak, uztailaren bostera arte eskatu ditzakete, eta segun ze emaitzak izan zituzten 2020an, jasotzen ari dira, edo momentu honetan hautagaitzak aurkezten ari dira. Eta gero beste beka batzuk ere izanen dira, ez? Baditugu hainbat programa, baina egia esan hau indartsuena da, zen azken finean 300.000 baino gehiagoko aurrekontua du, eta laguntzen diegulako 200 kirolari inguru. Kopuru oso altua, ez? Bai, laguntza 1.000 dira, zen beti kirolariek gehiago behar dutelako eta asko direlako, baina ala eta guztiz ere eskertzen dute zen urte gogorra izan zelako 2020koa. Orduan, COVID-19 gatik bairatutakoa, babesleen faltaren gatik, eskertzen dute diru laguntza hori izatea. Eta, esan dugun bezala ez, saritzen dira pasaren urteko emaitzak edo denboraldiko emaitzak pixkatez. Eta lehiaketa ez zutenek badute klausula bat aurkezteko 2019an izandako emaitzak. Alde horretatik Nafarroako gobernuak sendotu du bere apostua, kirolaren aldekoa, eta handitu dugunez aurrekontua, iaz 14% baino handiagoa da, orduan, horri esker lagundu aldiegu zentzu horretan. Lehiaketa ez zutenek klausula hori hartu aldute eta eskatu aldute 2019an izandako emaitzen arabera. Orduan pixkat saritzen duzu, ez? Nolabait esfortzua. Bai, batez ere, haiek ere erakartzen dizkigutelako hainbat balore haien aktibitatearen bidez, azken finean esaten ari gara eta bekak ematen diegu jokalari olimpikoei, egokituei, bertako kiroletakoei, esan nahi dut oso garrantzitsuak dira, zen pentsa dezagun adibidez uda honetan izango ditugula dozena nafar bat Tokion marka nafarra erakusten Olimpoan, esan nahi dut. Maila altuenean. Bai, ekitaldirik nagusienean. Oso garrantzitsua. Orduan, naiz eta itzultzen pixka bat, haiek ematen digutena, saritzen. Sariatzen, zentzat. Eta, orduan, naiz eta urte komplikatua izan, Nafar kirolariek maila mantendu dute? Bai, mantendu eta hobetu dute. Urteak pasa eta bekadun gehiago ditugu. Honek esan nahi du Nafarroako kirolaren maila handitzen ari dela. Eta ikusten ari gara, ez dakit edozein kirolatan ikustezak egun nola dugu goi mailako kirolari baten bat. Azken hilabete honetan adibidez Cesar Azpiricueta futbolariak irabazi zuen Champions, esan nahi dut. Nafarren maila handitzen ari da, eta batzutan badirudi soilik izan genuela Miguel Indurain, baina ez, bere ez dakit ibilbidea beste batzuek hartu dute. Eta gero, beka hauek ematerako orduan, ze irizpide jarraitzen duzu egian, saiatzen zarete kirol desberdinetako... Kirol guztiei, olimpikoak eta olimpikoak ez direnei, eta segun maila edo kategoria absolutuan eta aurrekoan, segun lortu dituzten emaitzen arabera. Lehendabiziko hiruen artean, Espainiako txapelketetan eta Espainia ere eta Nafarra ordezkatu badute Europa eta mundu mailan. Eta orduan, aipatu duzu ez, uztailaren bostera arte. Eta zer aurkeztu behar dute edo zer egin behar dute? Ziurtatu behar dute, edo haien federazioek laguntzen digute haien emaitzak ziurtatzen, Nafarraren kondizioa, Nafarra izatearena, eta nola proiektatu dute haien denboraldia, zen
Datu horiei esker guk ezagutzen ditugu haien entrenatzaileak, ze beharrak dituzten, identifikatzen ditugun, hobetu alditugun hildoak. Orduan, dokumentazio horri esker aurkezten dute haien hautagaitza eta gero oinarrien arabera proposatzen dira bekadunak. Orduan ez da bakarrik ez zuzenean tori diro, baizik eta ongi aztertzen duzu, begiratzen duzu. Kasuak, kasu guztiak kontuan izaten dira. Eta modu berean, esan dugun moduan, bai olimpikoei, bai paralimpikoei, bai kirol egokitutako kirolariei eta bertako kirolariei. Esan dute baditugu hainbat hitzarmen pilota federazioarekin, herri kirolen federazioarekin, eta hitzarmen horiei esker gure euskaldun kirolariei laguntzen diogu. Orduan ez duzu baztertzen ez da kirola, denak dituzu. Bai, hori da gure asmoa eta helburua, benetako inklusioa lortzea, benetako berdintasuna lortzea, ahalik eta eragile gehiagori laguntzea. Orduan pixkat ez ere, agian kirolak barne hartzen dituen balore horiek dituzue. Bai, esan dudan moduan, azken finean, ez soilik publizitatearen aldetik, ez da, marka nafarrarena, baizik eta gure gizarteari erakusten dizkiegulako hainbat balore, hobetzeko grina, esfortzuarena, inklusioarena, berdintasunarena. Balore hori guztiak agerian daude haien esfortzuari esker, orduan guk saritzen dugu. Eta esan duzu ez, orain Laster Olimpiadak datozela. Bai, uda honetan. Eta nola ikusten dituzu nafar kirolariak? Egia esan super zaila da sailkatzea joku olimpikoetarako eta paralimpikoetarako. Ikusten ari gara azken egun hauetan hainbat plaza daude jokoan, eta esan dudan moduan espero dugu dozena bat izatea. Bai atletismoan, bai taldekako kiroletan, adibidez aste honetan jakin dugu Beatriz Zudaire, saskibaloiko edo gurpildun aulkiko saskibaloiko jokalaria sailkatuta dagoela, edo hautatuta. Batez ere paralimpikoetan ikusten ari gara kirolari nafarren kopuru handitzen ari dela, seinale superona da, zen azkenean haiek ere erreferenteak dira gure gizarterako. Orduan, superpozik gaude eta begiratzen, azken plaza hauek nortzuk lortzen dituzten. Orduan, paralimpikoen kasuan, agian ez da hainbesteko ikusgarritasuna ematen eta... Gu saiatzen ari gara gehiago ematen, guk gure aktibitatearen bidez eta zuei esker eta bidei esker oihartzun handiagoa izatea, zen batzuek lan bikoitza eta oztopo bikoitza dutelako, adibidez Izaskun Oses atletak. Bera ama da, sailkatu da Tokiorako eta denetarik partekatzen du, dena aldi berean aurrera ematen du, amatasuna, kirola, goi mailakoa eta lana. Esan nahi dut, batzutan bai, eta pentsatzen dugu erraza dela sailkatzea, ekitaldi hauetarako, ez. Orduan, pendiente egon beharko gara, ez? Bai, nik uste albiste superpolitak izango ditugulako, zen ez doaz esperientzia bizitzera. Bai, doaz irabaztera, adibidez Izaskun Osesek irabazi zuen brontzesko domina azken joku paralimpikoetan, Edu Santasek ere txirrindulariak izango ditu aukerak Tokion ere domina lortzeko, Beatriz Zudairek saskibaloian, eta joku olimpikoetan saiatzen ari da adibidez Asier Martinez atleta sailkatzen, badirudi lortuko duela, baina aste honetan izango ditu hainbat lehiak eta lortzeko minima hori. Sergio Fernández, gero taldekako kiroletan ere baditu hainbat kirolari, adibidez eskubaloikoak, emakumeak aurre zailkapen torneoan daude, lortzen duten plaza. Esan aldugu seguraski izango ditugula albiste superonak, ospatzeko modukoak,
Ez dakigu nortzuek lortuko duten, baina ziur, pues, ez dakit, domina pare bat lortuko dutela. Eta super zaila da, azken momentuko gora hor daude mundukorik onenak. Orain azken momentuko ez, gora berak ere egon daitezke ala emozioak. Momentu pues, super garrantzitsua da, plazak jokoan daude, eta adi gara, pues, pixka bat haiek ere haiei laguntzeko. Zen momentu honetan pues, badituzte hainbat beharra adibidez kirol psikologiarena. Hainbat presioa dute, pues, bueno, gure kirol psikologia zerbitzuari esker laguntzen diegu hitzorduak izaten gure psikologoekin, lantzen dute beste moduan, bueno, sartzen dute kirol psikologia laguntza haien planifikazioan. Bueno, momentu garrantzitsua da haientzat eta guretzat ere, fundazioarentzat ere. Agian ez, pertsonek edo ikusleek etxetik ez dira konstiente atzean dagoen guztia. Bai, baina guri ez zaigu inporta gurea agerian ez jartzea, baizik eta haiena. Bueno, azken finean badago lan handia, haien arrakasten atzetik, eta agerian jarri behar dugu guk, guztiok gizarte osoak. Kontutan hartu behar da ere ez, azken urte honetan zailtasunak izango zituztela. Handiagoak. Bai lehiatzeko, entrenatzeko, motibatzeko agian ere ez, askotan ikusleri gabe. Batzuek finantzazio iturriak galdu dituzte. Bueno, zorionez gu harremanetan gaude haiekin eta identifikatu ditugu behar berriak eta hauek dira gure lehentasunak edo datozen helburuak eta erronkak. Bueno, pues behar bereziei erantzutea. Bueno, hor gaude, egunero lan egiten, baina esan dudan moduan lan superpolita da, zen azken finean laguntzen diezulako Nafarrei, eta Nafar kirolariei. Miguel Indurain Fundaziotik beti ere ez, lanean eta egoera berrietara... Egokitzen, bai, zen berriak aldatzen direlako, ja ez dira aintzineko berdinak. Ez da erresa izango ez, beti egotea hor... Bueno, eta baina... benetaz pendientez, kirol desberdinak... Oso motibagarria da, zen azken finean, pues bueno, egiten dugun apostuak erakartzen dio gizarteari beste hainbat gauza. Eta gero agian ez, garaipenak ere pixkat zuen bezala sentituko dituzu. Guretzat bai, ez dakit, baina gu sentitzen gara superpozik. Zen azken finean ikusten duzu nola guztiok, haiek eta guk egindako lanak merezi izan duela. Orduan superadi gaude egun hauetan, mesutxoak bidaltzeko lortzen dutenean sailkapena, lortzen ez dutenean ere bai, zen azken finean da babes jarraitua, bai momentu txarrenetan, bai honenetan. Orduan, bueno, ni superpozik nago egun hauetan nahiekin kontaktuan. Primeran, ez dakitez, agian zerbait gehiago dagoen aipatzeko... Bueno, fundazioaren proiektu berrienetako bat da Nafar kirolaren egituratzeko asmoa batez ere eskubaloian, saskibaloian eta futbolean, sortu genituen federazioen bidez eta referentziazko kluben bidez hiru hitzarmen eta konturatzen ari gara proiektuak handitzen ari direla eta guztion artean, guztion esfortzuari esker, lortzen ari garela emakumeak ibilbide luzea eta osoa izatea Nafarroan bertan, arrobitik elitera. Aurten ez osasunak, ez gurpea betionak, ez Oses Konstrukzion Ardoik ez dute lortu igoera, baina geratu dira igotzeko fasean, orduan daude ja aurreko pausoan, eta horrek ere bultzatzen gaitu proiektuak hobetzera, entzutera, batez ere entzutera beti azpimarratzen dugulako gure helburua dela batez ere entzutea, kirolariei eta beste eragilei entzutea, guztion artean haien kondizioak eta haiek lantzen ari direna hobetzeko. Bueno, orduan, etorkizun oparoa izango dugu, ez? Nafarroan espero dugu oparoa izatea, baina horretarako eguneroko lana ongi egin behar dugu. Bueno, momentuz ongi doa, beraz. Bai, eta batez ere lagunduta gaudela, azken finean hau talde lana da, eragilekin bat gatoz, eta horrela lortuko ditugu helburu guztiak beti bezala, beti
lortu dugun moduan. Bueno, orduan orain, ea albiste honak, ez? Jasotzen Bai, ditugu. bai, eta kontatuko dizkizuegu nola ez. Primeran. Mila esker. Zuei, Mikel aukeraren gati, etortzeagatik. eta ja badakizu non gaude. Beste bat arte. Aio. Eskerrik asko. Zuei. Gaurkoz, hau izan da guztia. Mila esker hor egoteagatik eta ongi pasa asteburuan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.